Pertsona nagusiei akonpainamendua emateko boluntarioak behar dira. Bideojoko ez sexistak. Asteburuan erregeen kabalgatak. Garraitzen 30. urte urrena. Astebururako giro lehorra eta izotza izango da protagonista. Karitasek eta Lekitoko udalak kanpaina bat abiarazi dute pertsona nagusiei bideratutako beti lagun proiekturako voluntarioak lortzeko. Adin nagusiko pertsonek sentitzen duten bakardade edota isolamendu egoera hobetzea da helburua. Akonpainamiento hau 2006tik hasi zen, baina egia da gaur egunean voluntario falta dagoela eta orduan nahi dugu kanpaina barri bat hasi. Bakardade sentimentua eta pertsona nagusiak sufritu dezaketen isolamendua arindu nahi da proiektu honegaz, ezta? Beharrizan afektibo eta harremanen inguruko beharrizanei erantzuteko. Horretarako voluntarioen lana ezinbestekoa da. Proiektu honen egitekoa, familia eta profesionalek ematen dutenaren osagarria izatea da asmoa. Edadetuen arloa Karitasekoa pertsona nagusien bizikalitatea eta baldintzak hobetzea du helburu. Eta bereziki babesgabeenena eta laguntza gutxien daukaten hoiena. Voluntarioa izateko ez da aurretik ezagutzarik ez adin jakinik izan behar. Pertsona nagusiak laguntzeko sentsibilitatea eta proiektuarekiko konpromisoa izan behar da. Informazio gehiago ezagutzeko jarri kontaktuan udaleko gizarte zerbitzuekin edota Karitasekin. Urtarrilaren bukaeran edo otsailaren hasieran proiektua herritarrei azalduko zaie eta hitzaldia ere egongo da. Adi! Azken urteotan bideojokoak gure aurre eta gazteen jolaserako tresna erakargarrienak bilakatzen ari dira. Baina kasu batzuetan bideojoko hauek ez dira guztiz egokiak. Jokoek esanai berezia hartzen dute aurra pertsona sozial gisa hazteko garaian. Baina kontuan izan behar da gure aurrei bideojokoak oparitzerakoan, hauetako askok estereotipo sexistak sustatzen dituztela. Emakumeak, ahulak, biktimak, dependenteak eta sexualizatuak bezala agertzen dira. Eta gizonak menperatzaile, indartsu, agresiboak eta ausartak bezala. Seme-alabek erabiliko dituzten bideojokoen edukia kontrolatu behar dute gurasoek inposaketarik gabe. Hori dela eta udalak bideojoko ez sexisten dekalogoa atera du, hauek aukeratzeko proposamenak eskainiz. Dekalogo hau Lekitoko udalaren Facebooken eta webgunean dago eskuragarri. Aste honetan errege magoak datoz herrira. Zapatuan urtarrilaren 5ean, erregeen kabalgata egongo da arratsaldeko 6etatik hasita. Eguraldi ona egonezkero, erregeak portutik helduko dira Lekitora. Eta ondoren, iluntzeko 7 aldera, frontoian izango ditugu. Eguraldia lagun ez badugu zuzenean frontoira joango dira. Ekimena trakata-trakatranek eta Lekitoko udalak antolatuko dute. Eta hurrengo egunean ere kale jiran irtengo dira. Urtarrilaren 6an Bonbiloneko erregeen kabalgata egingo da eguerdiko 12etatik aurrera, Dendari kalean hasita. Animatu eta etorri erregeak ikustera. Aurreko astean Garraitz kirol taldeak bere 30. urteurrena ospatu zuen. Denbora luze honetan Lekitoko ume zein gazteak kirol munduan barneratzen aritu da Garraitz. Baina 1988an sortu zenetik, kirol elkarteak eboluzio handia izan du. Triatlo munduan hasi ginean lekitxar batzuk, ez asko 3-4 ibili ginean, da porrobetan ibili txekusi gendu zen taldia hasi zehila eta Euskal Herrian da batzuk harinoa hasi zirien gu baino eta pentsa gendu gana lekitxo betaldia sortzia. Beste aukera bat emotea gaztiari. Hasi eran gitsi ginean, baina denpora gitsi zinean talde edarra sortu zen, esan biharri zen denpora askorik. Arrezkero azkaneko 10 urteak ero gabiltzaz, gora bere onda egun dugu eta 15, egun da 50 bitxarteko
neskamutil. Garraitzek zerre mondoton herri triatloiak hartun da benin jarra, gehien eman Lekitzeko triatloiak. Ez bakarrik Euskal Herri barruan, bai estatuan, da baitxa internazionale maila munduan be. Urte politzat ezbarrinak eukiduz, bakarka, baina holan orokorrian jente asko emaitza honakin, nik izango neko Espainiko txapelketan izan zela Sansension Ponteberran 2004an. Horre emaitzak ona benetan lortu genduzan. Mireen kasua berezia da ganera arazo mandu eukiban eta dauko belaunian beren ekinaz emaitzak oso onak. Baina horrek emaitza lortzeko behar da biharra, baina asko eta asko, ez du ikusten guk zelako biharrak etxen da bezen. Politxe izaten da gaztiak hasten dizenean, da bai giri o bai biziketan, bai horreka ikusten da bezenean eure pausuak emoten, euren biharrak badukola gauza ona, gauzak hobetu utzi dizela, eta hobetu biltzen dizela, eta gitzi honekatu. Eta umin arpezak ikusti horre gauza lortzen da benean gauza edarra da politxea. Eperrak baitutzu, bebiegalak. Hilabete honetan, Anje Dualderen bisita izango dugu ikusgarri aretoan. Ez galdu aukera eta etor zaitez urtarrilaren 25ean iluntzeko 8etan bere kantuez gozatzera. Bihartik aurrera sarrerak salgai kulturretxian eta Traola estudioan 12 euroren truke. Baldin bazunun, gaztetasune zerbat. Estaba volando una cometa y se enredó en una niñera. ¿Mary? Poppins, has vuelto. El regreso de Mary Poppins. Mary Poppins, Emily Blunt, haurtzain mila perfektua da. Errutinazko zereginak alegiazko abentura bihurtzeko trebetasun magikoa duena. Oraingo honetan, Banks familiaren urrengo belaunaldiari laguntzera dator. Euren bizitzei falta zaizkien postasuna eta magia berreskuratzen laguntzera. Ya vamos. Gaur goizez behodei batzuk izan ditugu oraindik ere. Ipar ekialdeko haize ahula ibili da eta hotza izan dugu, maximoak 10 gradu zentigradu inguruan geratuz. Egun sentia oso hotza izango da barikuan, izotza botako du zenbait txokotan. Giroa eguzkitsua izango da eta temperaturari dagokionez, balio beroenak 10 gradu zentigradu ingurukoak izango dira. Zapatuan hildo beretik jarraituko du eguraldiak. Goizean goiz temperatura baxua eta lainoa ere sortuko da. Gainerako orduetan zerua oskarbi agertuko da eta ipar ekialdeko haize ahulak temperatura hotzak mantenduko ditu. Igandean giro antzekoa. Giro eguzkitsua, goizez izotza eta ipar ekialdeko haizeak ez ditu termometroak 10 gradu zentigradutatik gainditzen utziko. Urrengo astean giro lehorrarekin eta temperatura hotzekin jarraituko dugu.